www.radiogorgia.info. Ikusten ari gana egun hauetan, komunikabideetatik hainbat albiste, nun gezurretan ari dira, hainbat manifestazio eta aldarrikapen egoten ari dira Kuban, hori egia da, guztiak ez dira karrikaratzen, baina ez gara zuzenean zergatik dagoen Kuban holan. Goratu behar dugu, daramatela ja 60 urte blokeo batean, blokeo bortitz batean, pentsatazu blokeoa zer erra nahi du. Adibidez, herri alde bat bere txaluparekin joaten baldin badara Kuba, debekatzen diote gero 9 hilabetez estatu batuetara sartzen. Orduan, blokeoa kriston mina egiten ari da Kubari, eta kontutan hartu behar gara inguruko herrialdetan okerrako bizi direla, eta kakotzen artean teorian demokrazia batean bizi direla. Gure ustez, Kubako erregimena sozialista akatsak ditu, baina baloretan jarri behar ditugu hainbat aldarrikapen eta gauzak nahiko ongi egiten nahi direnak, eta erregimen sozialista aitzinera eramaten nahi dira blokeoekin gainera. Ze pentsa ezazu, Espainia nolako blokeorik eginda, bigarren urtean edo lehentxago eroriko zela Estatu Espainola. Ba, pentsa ezazu, irla batean, Kuba bezalako irla batean, nola irauten duten, mirari bada, eta hemendik, ba, nola baita elkartasuna adierazi behar diogu Kubari. Chapter 2.